Nesta crise sanitaria, o dereito a decidir das nosas nacións é fundamental para podermos levar adiante políticas públicas a favor das maiorías sociais, para garantir protección social plena, sen exclusións, sen discriminacións e o dereito a ter emprego, salarios e ingresos dignos para toda a clase traballadora. Por iso, é necesaria a intervención pública de sectores estratégicos da economía, hoxe en mans privadas, en mans da banca, en mans das grandes eléctricas, e ao mesmo tempo é necesario asegurar o financiamento público a través dunha profunda reforma fiscal que grave as grandes fortunas e as grandes empresas. Lau mezu nagusi bidali nahi ditugu. Lehendabizikoa da, edozeren gainetik osasuna lehenetsi behar dela, pandemiarekin ahalik eta lasterren bukatzeko eta gure lanpostuetara ahalik eta lasterren bueltatzeko. Bigarrena, funtsezko sektoreak erdigunean jarri behar diela. Osasungintza, zaintza, garbikuntza edo elikadura bezalako sektoreak erdigunean jarri behar dira. Hirugarrena da, bestelako politika publikoak behar ditugula. Inor atzean uzten ez dutenak. Eta laugarrena, gure herrietan erabaki nahi dugula. Inongo inposaketari gabe. Bizi dugun salbuespen egoerak eta salbuespen egoera horri aurre egiteko gobernu desberdinek hartu dituzten neurriek berriro ere agerian utzi dituzte langileok ditugun egiturazko bi arazoak. Batetik, indarrean dagoen sistema kapitalista heteropatriarkala eta bestalde batetik burujabetza eza. Horregatik, pentsatzen dugu beharrezkoa dela demokrazian aurrera egitea, burujabetzan aurrera egitea, hemen Euskal Herrian bestelako eredu ekonomiko eta sozial bat eraiki ahal izateko. Bizitzaren jasangarritasuna erdigunean jarriko duen eredu berri bat eraikitzeko. Caldria també denunciar, bàsicament, la nefasta gestió tant sanitària com sociolaboral de la crisi. Entenem que és absolutament inacceptable, com també és inacceptable que s'hagi imprimat des d'una òptica absolutament capitalista els interessos econòmics i no la vida de les persones. Pensem que aquí cal fer una revisió a fons. Estem convençuts que la sortida de la crisi implicarà canvis importants i que s'han d'abordar des d'una òptica de la lluita de classes, i això implica passar del que seria la indignació a una mobilització organitzada. Entenc que aquest és el repte i aquesta és la proposta.